Egunon, eta eskerrik asko etorri zareten guztioi. Urriaren 18ko Euskal Jaia iragartzeko uztailean egindako prentsaurrekoan adierazi genuen bezala, Euskal Jaiaren helburua argia da. Euskal Jaia errotzea eta Lasarte-Atarren agendan erreferentziazko hitzordua bihurtzea. Horretarako, ezinbestekoa dugu herriko eragileen lankidetza eta partaidetza. Hori horrela, Euskal Jaia Udalak eta Txakun Kultur elkarteak antolatu dugu elkarlanean herriko eragileen parte hartzearekin. Horrexegatik, hain zuzen, herriko eragileek antolakuntzan eta egitarauan izan duten jarrera eta parte hartzea azpimarratu nahi nituzke. Oso eskertuta gaude eta neurri handi batean gaur aurkezten ari garen egun osoko egitaraua osatzeko ezinbestekoak izan dira. Zentzu horretan, pozik gaude emaitzarekin, modu batean edo bestean eragileen parte hartzea handia izan delako. Lasarterako txisturari taldea, Pontxo eta Tomas Salapartariak, Sumela, Intza, Pilotalkartea, Telleria herri jasotzaileak, Landaberri eta Sasoeta ikastetxeak, Ostadar, Loset, Tirrika Tarraka, Eharra Bertso Eskola, Erketx, Plaza Dantza taldea eta Ohaintzin Deutxaranga besteak beste. Como decía, en la rueda de prensa celebrada en julio para anunciar la Euskal Jaia del 18 de octubre, se expresó que el objetivo de esta fiesta era claro, que era consolidar la Euskal Jaia y convertirla en una cita de referencia en la agenda de las y los lasarteatarras, y para ello es imprescindible la colaboración y la participación de los agentes locales. En este sentido, la Euskal Jaia ha sido organizada conjuntamente por el Ayuntamiento y la Asociación Cultural Txakun, con la participación de los diferentes agentes del municipio. Por eso, precisamente queremos destacar la actitud y la implicación que han demostrado dichos agentes en la organización y en el programa. Estamos muy agradecidos, ya que en gran medida han sido esenciales para conformar el programa de actividades de toda la jornada que hoy presentamos. En este sentido, estamos satisfechos con el resultado, ya que la participación de los agentes, de una forma u otra, ha sido muy amplia. Lasarte Oriako Txisturari taldea, Pontxo eta Tomas Salapartariak, Sumela, Intza Pilotalkartea, Telleria herri jasotzaileak, Landaberri eta Sasoeta ikastetxeak, Ostadar, Loset, Tirrika Tarraka, Eharra Bertso Eskola, Erketx, Plaza Dantza taldea eta Ohaintzin Deutxaranga entre otros. Programan ikusi dezakezuenez, 12 orduko egitaraua erakargarria prestatu dugu eta adintarte eta publiko zabalari zuzendutako jarduerak antolatu ditugu. Herritarren parte hartzea bultzatu nahi dugulako batez ere. Eta herritarrak animatu nahi ditugu antolatutako jardueretan parte hartzera eta noski, baserritarrez jantzita bada, askoz hobeto. Lehen Agustinek aipatu duen bezala, herriko eragileek nortasuna emango diote Euskal Jaiari, eta horretaz gain, honakoak ere izango ditugu. Dinaguren azoka, Okendo plazan, 11:00 ordu 2:00, Euskal Herriko emakume sortzaile eta ekoizleen 25 postu inguru herriko sortzaileen presentziarekin batera egongo dira. Harri jasotzaileak okerra harriarekin egingo duten erakustaldia ere bai izango dugu goizean zehar. Mikel Bermejoren bakarrizketa edota gozategiren kontzertuak egunari amaiera emango diote. Euskal Jaiak ordea ez du ospakizun festa batera mugatu nahi, euskal nortasuna, kultura eta gure hizkuntza euskara sustatzeko helburuarekin ere badator. Eta eguerdian, ordu 2 aldea, herriko euskara eragileak omentzeko aitortza ekitaldia egingo da Okendo plazan. Guztion ardura da euskara sustatzea eta indartzea, guri udalari dagokigu baliabideak eskaintzea, baina argi daukagu aurrera urratsa emateko herritarren beharra dugula. Eta hor ardura partekatua da. Erabilerarena norbanakoen ardura eta hautua da, baina herriko eragileek beren eguneroko jardunean euskararen alde erakusten duten jarrerak, txanpona alde batera edo bestera erortzea eragiten du. Hemendik euskararen aldeko hautua egitera animatzen ditugu herritarrak eta baita herriko elkarteak ere. Eta zentzu horretan, Euskal Jaian zehar herritarrak hau bizi eta belarriprest txapak berreskuratzera animatu nahi ditugu.
eta Euskal Jaiaren irudiarekin sortu diran merchandising produktuak saltzeko azokan jarriko den mailan, Euskaraldiko txapak banatuko dira. Bueno, bazkaria ere edukiko dugu, zikiro bazkaria edukiko dugu, aurten, ordu biterditan izango da Askatasunaren plazan, 100 txartel prestatu dira bazkarirako, gehientsunak salduta daude, baina oraindik bakarren gutxi batzu geratzen dira, eskuratu nahi dituenak, Txakuneko bulegoan ditu salgai. Ordutegia gogoratuko dut, arratsaldez goizez 9:00 ordu batetara, eta arratsaldez 4:00 6:00. Menuari dagokionez, ensalada, zikiro jana izanik zikiro izango da plater nagusia, eta postre bezala brownia edo egongo da. 30 eurotan daude salgai txartelak, eta esan bezala gehienak bukatu dira, baina kondar batzu, bakarren batzu geratzen dira oraindikan. Aurrentzako oraingo honetan ez da menu berezirik egongo, baina bai gune bat egokituko dela, aurrek gurasoek bazkaitan eman nahi dieten, aurrei eman nahi dieten zako, hor gunetxo bat edo prestatuko da. Eta hori, bai gogoratu gune horretan, aurrentzako gune horretan ez dela zaintzarik egongo, ez da begiralerik egongo, beraz gurasoen ardura izango dela hori. Eskerrik asko. Animatu guztiak jaian parte hartzera. Eta eskerrik asko. Eskerrik asko.